Kaixo egin! Gaixo, Jeni! Zemun! Oso ondo, zure bai? Ondo, hemen zu ezagutzeko gogoz! Oso ondo. A ber, galdera oso komprometirik ez bezala egiten. Lasai, alde zubili goizuetako azaitzeu, Erremontean ikusia, zergaitik kirolau. Zergaitik kirolau, egia esateko, ni frontoian beti ibili izan duen txiki-txikitatik. Hasieran beti eskuz ibili izan du ginen. Herrian aurretik pelotari ezagunak ere bai, da nik uste orduan denak ibiltzen ginen eskuz pelotan. Baina, jatzen da momentu bat, pixka pelota gogorragoak, biziagoak, pixka deldutzeko garai hortan ailetu ginen, ni eskutatik hantea minakin eta bat eta beste enun aguantatzen. Eta osaba baten bitartez, eta gero lagun bat ere baneukan remontan ibiltzen zena, bien bitartez, probatzea erabaki nuen remontia, eta gustatu intzitzaidan, eta mentxe geroztik. Ulertzen dudanez, lesioak eduko dituzu eskuan, ez? Esku zibiltzen dian azkenen beti takokin babestuta eta ibiltzen dira pelotan, baina, karo, batzutan, nik egia esan eskua oso potoloa da baita ere, eta beti ibiltzen ditzen eskutako minakin, ez? Beti huelduta, eta beti enplastoa egiten, eta gora era, eta entrenatu behar bezala ez tezu egiten, eta orduan, momentu bat iritsi izan, ona haino eta utzi ginen. Zer eskubitu duzu erremonteari esker? Zer deskubritu duten? Egia esan, ni ordu arte aitzea baneukan, baina frontoian beste modalidade ikan espaleo bezala zen guretzako, ez? Esku zibitze ginen frontoian eta iritze zitzaigun baina beste ikan etzeola. Baina, orduan probatu genuen, mundua pixka bista zabaldu eta ez daula eskua bakarrik, ez? Beste modalidade pila bat badaude, pilotan ingurun, eta netzako esan alde hortatik deskurrimendu bat izan. Horretakago eskupilota, elementea, tunketea, modalidade pila bat. Hori da, eta guan ezaguna egiten egiten baita ez estapuntare hor dago, pala, eta, alde hortatik erremontea probatzea tokatu zitzaiten, eta ikasten momentu hortan Hernanin hasi nintzen, Hernanin bertan galarretan erremontea jokatzekin, egoki tokatzen zitzaiten, ez? Eta hoxe. Zer jaso duzu erremonteari esker? Zer jaso ez da errexi hori esatea, gauza pila bat, azkenen bizimodu, netzako erremontea da bizitzeko modu bat. Gustatzen baldin bazaizu, dedikatzen duzu beste gauza pila bat utzita hortara dedikatzen zea, entrenamentua, lagunak, partiduak, bidaiak, momentu pila bat eta gauza pila bat zeratzen dira, partekatzen dira. Klaro, asko bidaia ituko zenun, ez? Egia esan bidaiatu asko ez, baina herri, Euskal Herrin herri pixka bat bai, baina gehien bat erremontea galarretan nola baitan finkatua, urten zehar gehiena galarretan ibiltzen gara, gero bai da festetan, herri txikitan eta herri pixkatu ibili gala, ez eskuzkoak bezain beste, baina, momentu politiak izatera. Hori galdetu nahi duzu, ezakik pentsamendua irakurriaz, baina askotan ohikoagoa da, agian eskupilota bat ikustea edo festetan edo nola dago ikusita. Zure ustez erremontea. Ez dakit, oso diferentea da eskua eta erremontea, ez? Azkenen erremonten jokatzeko edozin frontoietan ez du balio, porque, karo, azkenen pilota asko ze bizioa dira, erreminta batekin ibiltzen gara, eta edozein herritan jogatu ahal izateko, frontoia batez ere behar du izan,
babestua, publikoa eta frontoia bereizteko, ez? Porque bestela pilota bat eskapada ematen publikora junditeke eta hor mina hartu lizeke. Orduan, alde hortatik aukera gutxio dago eskuzkoekin konparatuta. Baina, bueno, batik bat, baldintza izango litzak edotzin harita juteko, frontoia kantxa eta publikoa bereiztuta egotea, tartean sare batekin, minigan ez hartzeko inorrek. Sarea garrantzitsua da, ez? Dudei gabe, ez? Azkenen publikoa behar da leku guztitan. Segundu, askotan telebistai ikustea eskupilota partidok edo hogan munte eta kantxa guztiz irekita ez. Hori da, ez? Azkenen eskuzkoen da, kantxa guztiz irekita da, azkenen kontaktu berdina da, ez? Esate bateko pauso bat eman dezu eta publikoko bat kantxa barrun dago. Regunten ezin dezu hoi baldintzatu behar dago, porque bestela pilota baten eskapada abiadura askoz handiagoa da, pilota handiagoa da eskuzkoa baino, eta erreminta batekin jotago izateekin, hoi da harrikozkor bate jotzia bezala. Hoi bereiztu behar dago. Erremuntea jokatzen duzunean, zu frontoia leno jungozea lehenago prestatzeko edo zuge gauzaketeko edo kokatzeko. Zer egiten du aretzek behin frontoia egizten denean. Normalean oitura nik alarretarako nahi zenean, area jun eta kafe bat. Que tipikoa da, oie! Kafe bat hartu behar daka, normalen festival guztik arratsaldetan izate ditu, Bazkal Ondoren eta Bazkal Ondorengo kafetxua, hoi ezin du fallatu. Hoi da, zea bezala, esan dezagun gure droga. Hoi da, eta gero, poliki, segun beste eta getxi, berotzarik eta batzukin aldatu, eta guk ez du takok eta jartzen demo asko pasatzen, hasi que berotzarik eta batzukin ezker estiramentu batzuk eta, kantxara. Baina, kantxara alteratzen zeratzen egon guztiak ez dira berdina noski ez emozioak ere ez dira berdina noski ez baina zeta kokatzen zera, zeta zuge helburua behin kantxara alterata. Helburua bai edo partidu irabaztia. Ni uste, kartetan ere inorreri etzei gustatzen galtzia, así que helburua izaten da hoi. Hortik aurrera partidun sartuta egon, konzentratuta mantentzen saiatu, eta hoxe, segun zeinen kontrazean, segun zeinekin jokatzen dezun, igual antolatu saiatzen zean modu batera o bestera jokatzen, baina, helburua denak berdina izaten dugu, ez? Partidu irabazteko zein behar deun, ora egiten saiatu, eta hoxe, topera. Niko ikasietok, gauza askotan, eta esaminetan, gobera, patsatzen zen, esaminetan, zuak partiduga jotezean irabaztea, nukutene aprobatzea, aprobatzea, eta ez egotatzen, baina aprobatzea pixka gogorgi, ez? Claro, azkenen da, azterketa guztiek ez dute importantzi berdina edukitzen, eta partiduak ere berdin, ez? Batzutan txapelketako partidua izan dezakezu, edo final bat jokatzen dezunean, nabaitzen duzu beste presio estra bat barrun, ez? O beste goizen boitzez eta txingurri batzuk barrun, ez? Ia esan emozio kontrolatzen nik uste pixkat ikasten dela, ez da erresa, baina hoi kontrolatzen jakitea gauza
Importantea da, Jo, zen aizketa polita, inauez, azteketak eta partidua. Hori da, azterketa. Hori da, partidu bat azkenen azterketa bat. Entrenatzen pasatu dezen guztien, entrenatzen ikasi dezen guztien, praktikan jartzea, azterketa bat da. Zeuda, frontoi bat zuetzen. Jo, frontoi bat zer da niretzat. Mamma mia! Egia esan, telatu baten azpin denbora gehiena pasatzen duten leku esango da. Etxea baino! Etxea baino, aurrena etxea eta bigarren etxea bezala izango litzake frontoia. Bai, porque azkenen asteleenetikan igandetan ez, partidikan ez teulak eukitzen, baina astelenetik larun batera, kasi egunero sartzen ga frontoira, así que, imaginatu. Nun itezu lan? Erranin, iten dut lana. Erranin. Guazak ikasketak agaia ba, zer ikasi zenun bago da? Ni ikasi nun, goi mailako ziklo bat nun, elektrikari bezala ikasten. Eta guai, zabitza hortan lanean, Bai, pixka kombinatuta, elektrikari eta iturgin bezala, nahastuta, baina bai, hortan, mantentze lanetan. Zer musika entzuten duzu? Musika, egia esanen ez. Hola, dekantatzen duen horietako, edozin musika gustola entzuten dut, egia esan. Eta pixka bariatzea ere gustatzen zait, egia. Galdera bat egunen dizut esango jazu jaulen edo zer ikusi du, baina esan jazu elektrikari lanetan eta iturri lanetan zabitzala. Horrek zerbait txikia bada ere laguntu dizun erremonte munduan. Egia esan, erremonte munduan ez dakit zenbateino landu egiten lan horrek. Oan nahi nizen lanen aitzeak bai laundu ditela remontista izaten, ordutegian gatik eta Hernanin bertan lan egiteakin eta aldortatikan aukera guztia eduki detelako. Beste dozin lekutan lan ere baldin banitzen, igual egun guztian zehar lanen nahi beharko nun, edo behandu arte, ordu gehiago sartzen, edo lokesea. Eta alde hortatik bai aukera hori eduki detela, porque bestela nire inguruko jendea ikusten dut eta aukera hori ez du eduki. Niri lan honek hori baimendu dit. Zer egiten duzu zuga denbora librea? Ez dauka denbora librerik. Orduan, Zego gustatzen zaiten? Ni gasolina pila bat gustatzen zait, kotxiak, motuak, asko gustatzen zaizkit. Ez deseitzen nik nahi aina, ez dio dedikatzen nik nahi aina, baina gustatu ite zaizkit. Mendi asko gustatzen zait baita ere, alduten denboa, nik gustat, denbo librea gelditzen zaiten, mendira juteko pasatzen betela. Eta hortikan aurra, gutxi gehiago, astian zehar, lana, frontoia eta gutxi gehiago. Etxian bi aur baitare badauzkau, basik, denbo asko murrizten da baita asteburutako ere. Eta baina, alde hortez aparte behintzat, motorrakin mendin buelta baten ere bai, oinez ere bai, hortxe biltzen gara. Etxea egitzi eta umeak ikustea sekulako bizitasuna hombre. Egun txar bat eukitzen duzu etxera jatu eta lepotikan salto egiten dizun, ja min guztik pasatu dira. Aldez, mila eskak etortzea gatu. Ez da, zer, Jenny? Zuri eskerrik asko. Bilareko gehiago. Mucho bai, ikuslei. Oida. Venga, mucho handi bat. Agur! Agur!